Maitezun kriston zaparra deun hortan. Eta denakan gauden, ilun ze ondena, eta papaten denak isil-isilik gelditu ginenen, momentu justu hortan, jatate irikitza eta Andrea saltzen. Ostras, que pasada, no? Ostra, grabatzen nahi. Grabatzen nahi zatea? Bai, nik uste bai. Vale, jarri. Hala. Bueno, ongi etorri gure komertzio txikien errealitatera. Ongi etorri Bareak Saltxan podcastera. Hola, hasi daiteke, gure publiko guztia ere bero-bero dago. Ongi etorri gure podcast berri honen lehenengo atalera, hemen gure komertzio txikien bestaldea ezagutuko dugu. Eta nik uste dut gainera izena oso aproposa dela, Bai, Bareak Saltxan. Ez zaizu iruditzen pixkat bareak, komertzio txikiak ere bareak bezalakoak zaretela? Ez daukezue antzekotasunik bareekin? Beti arrastaka. Bueno, beti arrastaka baino nik esango nuke. Igual txingurri. Poliki, baina beti hor gelditu gabe, ez da? Suave, baina bagoa. Hori da. Bai, ez da txarra. Beste ritmo batera esango dugu. bai. Gero, ezetasuna ere behar dezu, humedadea. Era batez sekatzeko, bareek bai behar dute hori, eta zueke behar dezue, bezeroen emari hori ez pixkanaka ere bai. Bai, komentzitu nahi justu. Bai. Bai, behar du etzetasune eta janare bai behar du. Janare bai. Hori ematen dizue? Bai, jateko ematen digu. Jateko ematen digu, baina. Bai. Beste ezaugarri bat da, claro, bare bat arriskuan dagoenean, soltatzen duela muki likatxua bezala, ez? Defentsako badauke hor arma potente bat. Komertziantek ze arma dituzue? Gauza pixkat ilun jartzen danean, ze defentsa mota? Pazientzia. Pazientzia hundie, berda. Bai. Gezetario, Pazientzia hundie, berda. Hoi, bai, pazientzia, entzutea, jendei entzun, azkenen batzutan psikologo lan horire eiken deu, eta pazientetasun horrek ematen dizu, pixka bat, baretzea, eta hor datorrena, miura bat zela datorrena, pixka lasaitu, eta... Baretzea, Zana baina. Eta beste gauza, beste ezaugarri bat da bareena hermafroditak direla. Eta bueno, zuek, guai esaten zuen bezala, danatakar balio dezue. Piskat psikologoa zerate, piskat... Ez? Bai. Orduan, primeran, Bareak Saltxan nik uste oso ondo bat orkugula, izen bezala. Ondo, izena poliki. Eta Saltxan jarriko gara, eta Saltxan ze osagai ditugun ere, esango dizuegu niretzako, oraingoz, esango dut, nire mobileko agendan direla Josema Olano, Iker Kaxola eta Maite Truk. Txalo bero bat, iruetza. Baina bain, ja gehiago ezagutze aldera, Maite, nor da Iker Kaxola, adibidez? Iker Kukokoa zana. Claro, Ikerrek nolabait izen artistikoz aldatu egin du, ez? Bai, hemafrodita puntu. Baita. Ba ez, netzako da Iker da, oain bizilaune da. Berdinen gare, netzako da oso balientea. Eta... Bezino. Bai, bezino, baina oso berta balientea da. Garai hobetan eta indon saltoa adinekin, ez da asko daukelako, Ez da asko daukelako. Gaztean laitxagin, oso gaztean. Bai. Baina, ostras, da... Bere bizi lasai bateti, salto egitea, netzako da. Aventura zale. Iker balientea. Iker valiente. Iker valiente, jarra. Baina, karo, orain zara Iker Kaxola edo oraindik Iker Kuko zara. Ni niretzako egi esan Iker naiz, Oso, baina egia da Kuko, dala lehen hau neukan jatetxe bat, eta hor maizien zion jatetxe txiki bat, eta hain nere egindako jatetxe horrek, azkenen, bizena Markinez hori, Kukokoa, Iker Kukokoa, Markinez ba naiz, baina Kukok hartu do garrantzia handian erizitzan, eta praktikant esan dezaket, guain Kaxolare ba naizela, Kuko egontzalako, orduan ondo definitzen du Maitek, ez da valenti kontu bat bakarri, baizik eta konfortera hortatik atera, eta nire semek esaten zuen bezala, Olano, ez da forrau, eta nahi non Olano bezala nahi non izan, un forrau, eta ez da egiten da ondo ineten. Bueno, bidean zoaz, bere aldamenean zaude, behintzat Iker, horri seinale hona da. Honen aldamenen beti hongar da. Eskubi alden gaina. Iker zein da Josema Olano? Josema da laune, azteiko laune. Gero da, niretzako nire proveedore potente bat, azkenen Kuko hori, jatetxe hori nutritzen zuten
bueno, proveedoretatik batzu ziren kutxun, lagun, baina bestatzu beharrezkoak eta hola no bazan beharrezkoa. Kalitatekatio, gertutasunekatio, ematen dizunako, bueno, irtera asko, eta azkenen nik uste hemen garenok, Maiteti hasi edo Josema edo praktikamente barean genuen gure intentzioa da hori da, no? Azkenen gertutasun ematea jenderi eta berak guri beti eman digu. Eta hoxe da, Josema hoxe da. Ari Ikerlen dakari, Bai. Hoi zeitea. Bai. Josema eta Maite truk? Zein da Maite truk? Bueno, Maite nire emazten dendako nagusi kutxune. Eta gero, bueno, bere anahien ere kuadrioak ezan, eta beti da nik ezautu den eska bat. Osea, eta bueno, gero dendan oso apustu poliki zuen baita hauek, eta nik uste behar zeinen ja izen badaukela eta oso ondoko gauta darela. Naiz eta behar zein darrak ez izat. Ez, izan behar da, baina, bueno. Nungo zaba. Ni ataunguan ez. Ataunguan. Ataunguan, ni bai. Baina gauza bat hona intzonek, gizona behar zen guartu. Ara, hori ere bai. Horrekin puntu asko irabazi. Bai, ikeragarri. Bai. Beraz, esan dezakegu, hirurak lagunak ere bazaretela. Bai. Ez daunek, Oso ez daunek, eta oso gertuko, osea, esan izut, bata bestekin harreman asko daukeu. Bai. Lehen esaten genuena, komertziante txiki batek, tabernari batek, gaur egun, harakin batek, pixkat denetik izan beharra dauka, herri batean? Bueno, gure mailan bai, nik uste eta harakin mailan pixka danetin barretzula. Osea, gaur ez da lengo harakinek bezala gauza batea bakarri taberna eta ikerrek esan duna esku gehiago zabaldu behar diezu bakarri haraki saltzea. Parte haraki saltzetik gauza gehiago eman behar diozu, eta behar esan duna gertutasun eta azkenen gertutasun honek itxeizu adiskide izatea, lagunek izatea, osea... Piskat psikologo ere bazara orduan, igual, bezeroena. Bezerokin azkenen itxezu el roce hace el amor, esaten du erderaz, berdintxu izaten da, osea... Gure mailan da herriko mailan, hoi behar luke, gaina behar luke. Galtzen nahi da, baina behar luke hola. Nik Ikerrekin izan dean relazio eta Maitekin, behar luke nik uste dendari arten hola izatea. Beti tabernari batik entzun, ni taberna lanean haitu nahi zenean askotan esan diat. Eski tabernaria barruan oso psikologo izan behar dute eta entzuteko eta egon behar dute eta bestelako komertzioetan ere gertatuko da, Maite. Bai, baina nik usten dut tabernarik, igual bain askoz aldatutako dago ez, baina lehen hau tabernarina joten zan pixkat errespetu gutxigokin, ez? Osea, haietu, ez? Sakame tal, ez? Presakin eta txamponakin nola inez, Bai, hori egia da, txamponaren apresioa sartzeko. Eta nik uste den da sartzen dan jendea, bueno, nik neregatik itzaiten dut, nik 34 urte mostrade baten atzen, eta respeto guztie, maitasun ikeragarrie, nik suerte handikoa sentitzen naiz, dauzketen nire bezerok ez die beste, osea, batzuk bezerok die, ez? Gioz eta behasain afortunadamente esango deu, jarri dela pixkat zonako merkatari puntu bezala gaur jende asko kanpotik ere etortzen da. Baina betiko bezerok die, lagunek die. Eta ezagutzen dituzu, seme-alabak, ean arazok, ean irabazitako, osea, dena ezagutzen ez du pixkat, familik puntu hori daukeu, ez? Nik esan gehiengo bateken. Eta nik eskerrona besteik ez da duket, egia da, oso suerte handikoa izan naizela, zen ere bezero die, gozada. Gozada, eta ez da postureoa, ez da esatea. Gehiago igual maitenen bainozatik, maitena jundeike emakuma hien bitan, gure azten igual bitan irutan etortzen da, eta azkenen kontuk esatizu, danak, osea, hartzezu harreman bat, esan dena, lagunen harreman bat, hartzezu azkenen, osea, oan nuna ikustezulare etortzen zazu besok irikita, osea, eta zure bai behana, osea, ez da bakarri herriko mailan, kanpon ikusten bazeare da oso gertuko gauza bat. Azkenen zuek komunitaten parte zarete, eta zuek ezpazinate hor egongo, beraien artean ere, agian harremanak ezberdinak izango lirateke, esan nahi dut herritarren artean. Iker, zure kasuan, jatetxetik orain duzun zerbitzura aldaketa handia nabaritzen da, bezeroarekin dagoen tratuan? Izugarria. Eta hori ez da ikusik. Ure eta ardua bezala, igual. Jende pentsauko do, jana ikea dela, o jana prestatzen dugula, eta jana talen hori ala itxen gendula. Bai, janaren prestaketa da, baina lehen hau itxen gendun jana prestatu, plater batera enplatatu edo, txukun jarri, eta norbaitek hori jan. Oain, pentsatu beharra daukezu nola edo nun edo jarri beharra daukezun
jan hori gero beraiek etxera eramateko. Eta lehen hau jatetxe batea zurean etortzen dana, nik esateten bezala, guain maite daun bezala, guapa etorri, pixka makillatuta, jutentzea, dutxatuta, eta jutentzea jatetxe batea, esperientzi oso bat bizitziaz bakarri janan kontzeptu, Eta enkanbio badendan, etortzen da bat, hartzen du mermeladatxo bat, beste batek hartzen ditu babarrunak, etortzen da txandalen, etortzen da Pijaman, etxeko zapatillakin. Etzateto gau, baina, igual bai, zati gaur eguneko pijamak edo jantzi, gaina uste modan da, hola, uste modan. Oso modan. Gero esango dugu, eta hor duen, kuestioa da, ezberdintasuna handia daula, zati nahi adibidez horrek ilusio handia ikentzin. Nik notatzen hona da, jatetxen bakarrik konsumitzen zutela, eiken deten hori etortzen dana jatetxera, eta hain badaki, norbait aidala gozaltzen, gure mermelada, marrubi mermelada, eta gozaltzen aidan hori ere gozatzen aidala. Osea, ez dauket zertan jun berri jatetxea gozatzeko guk eiken duen ataz. Etxene gozatu deke, eta orduan, aiatzen zea publiko askoz anitzagoa, osea, askoz jende gehiora aiatzen zea, eta, espetro ezberdinetako, igual, galdu, zerbait galdu iken da, osea, ezke berdine ezin da izan. Orduan, saltoa da, erabat ezberdine. Eta ordutegi desberdin die, eta gero distantzia bezereokiko ere askoz handigoa da, lehen hauen duken, bezero bat, 4 ordutan, zu bere behantzako lanen, eta dendan, hori itxen da pixka bat, difuminatu etortzen da, erosten do, eta juni egiten da. Kasi lasaiago zuretzat, ez? Bai, sentido hortan lasaiago. Depresio gutxigo. Oain itxen dugu lan gehiago, oain itxen dugu lan gehiago. Lan gehiago itxen dugu, baina lasaiago baita. Maite, eta zemuz jantzita joten dira, bezeroak, hemen? Oso ondo. Nik uste dut, herri bakoitzak badaukela bere estiloa, ez da, jazteko ere kalean. Bai, nik uste dut behasainen, nik kanpoko jendea dauzketena lagunek eta behasainen etortzen denak, esaten du, behasainen ze ondo jazten da. Bai, Nibela, esango nuke nik. Ze nibela, bai, notatzen da. Bai, igual... Eta gaiztu antxeko dienek esaten dut, zen bat txulo daun behasainen. Baina nik esaten dezke, herri guztitako banakako azkenen jadanak behasainen etorri bizitza. Hemen bukatzen nahi. Ez emakuma bakarrik, lehenau garai baten emakuma jazten zan ondo, pelukeria joten zan emakumea, azala zaintzen zan emakume, gaur egun gizonezkoek ere asko zaintzen die, asko zaintzen zeate, gehiago zaintzen zeate, jaztekeran, umek ere, lehen hau zan umeri, gure garaien, ezarrenatio txikia. Hoxe, lehen guzunetik nahi zarrenana eta pixkanaka puskatu arte. Oain ere bai, baina gutxigo eta gehiago gastatzen dela erropatan. Bai, zuk uste baietz. Nik uste baietz. Eta zuk adibidez, erropa saltzen duzunez, claro, herritarren estilora ere egokitu beharko duzu. Bai, guk ja, 18 urte damatzeu dendakin, eta orduan, hasiera baten, erosten juten zinen, erostea juten zagaina, 6 hilabete lehen, hau ez? Osea, datorren udazken negukoa erosita daukeu. Orduan, hasiera baten juten zinen, eta aukeratzen zen duen pixkat, zuri gustoko zeitzaizuna, iruditzen zaizuna, oain ja pixka da personalizauta, esadezu, soinekoa gustatu behar zaio, fulanitari. Ez? Eta asmatzen duzu? Eta etortzen da fulanita, erosi dut soineko batzuetako datorren neguako, kriston bolitien. Bai. Kantzion jario. Ez, baina ez, eta etortzen da, ostras, bai. Osea, gioz eta da... Personal shopper, zara, kasi? Estilista. Guk hori ikasi barriak, Josema. Zoke alazen. Gurea solomik ez daukean, gabonetako. Gurene pasatzeko, gurene igual daukezunez, txureza zinta bat oso espeziala, igual urten behin eukitzezuna. Badakizu esatzu, honi eta honi haupa horri eta seguro, nik atzo, oilarba neuken, oilarra da oso zai eukitza. Oilarba neuken, hau bak izan saldu behar. Etorri izan da, tapa, jaman zian, fijo. Ai, ez dezu, normalen ez dezu faiatzen. Eta ilusio bereziara egingo dio bezero bat. Hombre. Arakinak pentsatu du nigan, oiarra ikusi duenean, gauza berezik ez darela, badakilako harrek, igual beste urte beten ez dola ikusi behar oiarroa guetxen. Oso gauza berezi dilako. Eta hoi bai, guk ere bai, osea, txuleta zinta un bat oso un bat daukezu, eta esatu, honi hotxen barri. Hotxe etxen diotu, eta ez ditu ino baiatzen kasi. Eta hori, Xabin, beak esaten duna, eta Josemak esaten duna, eta nik baita berdine pentsatzen detelako eta initzen dudulako, beti esaten dut, oidala lujoa. Esan ez dut, bezero bezala zu bakarrik, horre doken balioa, bezero bezala, zu etxea jutea, o atatzaren datio eta esatea, maite junda Madridea, o estainoa jundan, egosi do Europa, eta
niregan pentsatu Bai, du. nekin Osea, nago pentsatzea, hori berez lujoa da. Osea, ordaindu indetzakezu, baina hori dirue da. Baina lujoa dago hortan. Horrekatio, bertan eostek edo bertan relazionatzek eta dendatan eta ibiltzea egiten dizuna da, lujo hori askoz ere aukera gehi eukitzea hori eukitzeko. Zati azkenen, itxo alimazia launa, konfiantza ematen alimazu, konfiantza ematen diozu nahi, tak, gogoratuko datzuta, zeingo do, eta hori azkenen, hori bai dela oso garrantzitsua eta... Horrek ekartzen du hartu emanak, hartu eman sano batek, ez? Azkenen nik deitzen balin badiot, deitzeagatio, esan diot, ekordatu naizela behataz, Ez, egie balin bada. Eta egi horrek ekartzen do, Eta beha hartu gainea, eman hoi ez eukitzea. pasaio Gustavo, ez pasaio zure esan ingo izu, sentitzen duen bezala, Bai. Filtroi gabe, ez da, bezeroa? Konfiantza guztiarekin. Bai. Bueno, hau izango da onerako eta txarrerako. Hemen saltxa pixkateren nahi dugu, saltxa. Claro, bezero guztiak hainonak dira, edo badaude batzuk pixuagoa direnak, edo sartzen direnak, eta esan duzu. Ara, hau hemen dago, egia esan, maite? Egia esan. Erropa bila joaten zarenean, erropa itxusi bat aukeratu eta hau badakit nori sartu dugu. Seguro ez ez? Ez, seguro ez ez, benetan, egia, nik lehen esan dut, nik privilegiatu bat sentitzen naiz, ze... beti daukezu bat, baina hori ez da, nola esan, ez da zure bezeroa. Pertsona hori da, nire nola, Ikerrenen, Josemanen, denen, ez? Baten ez da naona, bestetan ez da asko. Ez, badare jendea, bere arazo dauzkenak, eta arazo horiek, dendatan ikusten da, ez? Eramate dio arazo horiek, bueno, vamos a esparzirak un poquito, ez? Terapia itera juten da, eta gutiken deu terapia. Horri izatain nuen, Bai, terapia asko tokatu da. baina gehiengoa da benetan, Ondo. Bai, Zuen kasuan, Iker, Josema? Bai. Nik uste lehen gaina gehiago izaten zala, hola, jende... gure kasun bintzet, entenditure jende gehiago ikentzon, familietan otxura gehiago zeon, aragi gehiago asko gehiago jaten zangoan baino, pieza zekizkien, zean da. Hori egia, gaur egun ez dakigu ze... Guain, zu xerra bila juten zea, eta esaten diazu, baina zu bixerra onak, punto. Nik emango izut, nik nahi dean tokiko. Orduan izaten zen, emaia zu bixerra babilako, o tapako, o kaderako, eta hori da... Galtzen egia, edukazioa. Bai, nik izeba Isabelo Anderino izan dakoa, nire izeba oso jatorra zan, eta harek esaten zuen, abonak bihatzen zonen karnizeria zozoen bila, esaten ziola karnizeroi. Emaiazu kilo erdi bat xerra onak. Zati, amak esan dit bestela ez gehala gehiago etorriko. Bueno, haizu estrategia ona da, Ona, eta esaten zuen beti karnizero berdinekin zeitu zuela, baino... Hori ere seinale ona da. Bai. Guain gehiago, jendek ez do apreziatzen. Ona balin bada, lehen esan duna, ja dauke konfiantza zugan, esan dut, nahi onak emaiazu, nahi guatzat, bila kadera o dana. Bakit ona emango jazu. Jatezunen, ona balin bada, hombre, togo zaio batzutan ona, bestetan obea, espero du txarra ez tokatzea, baino... Bai, nik uste dut, bezerok genialen denak kenduta baton bat izan daikela kontzeptualki pertsona badia eta bezero baitzik kontzeptualki oso errea, oso txarra, oso zerbait oso portzentaje oso puntuala da. Baina gero bai egia da, bezero batzuk oso errez ja eitzen diela eukitzen duela konfiantza, eta beste batzuk konfiantza hori irazi behar daukezula. Eta hori ez da bezeroa txarra dela, baizik eta bezero ez doen manai konfiantza hori asiratio jazta, libre. Orduan nik uste gure lana, eta benetan gu, askotan esaten dut, bezerok onak edo txarra dira, azkenen gu onak nahi balimado izan, hor da hola enfokatu beharra, nun, bezero erresa dana, horrekin lan egitea erresa da, baina eta bestea pixka zailagoa da zer da, txarra, ez da txarra da, zailagoa, baina lan egitea bali madezu, nik esaten den bezala, guk deitzen dio horri jazta, kortxoak endudo, tak, jazta. Librau da. Eta libratzen danen, beste on hori bezen ona, edo igual ona izango da. Zete azkenen, konfiantza lortu duzu, eta kostau zaien horri, barrera hori, puskatu duzu, eta ja bere ganatu, zure ganatu indezu. Eta hor du nik uste, guk beti izaten duen bezala, jendea torri barra dauke, eta torri barra dauke, eta gukin barra dauke, eta etortzen dana,
baita, geratu dadin, eta pazientziarekin, eta esan dut hor dago lan horrekatio, estremorik endutan nik uste bezero bakoitze dela, bezero, eta bezero bakoitzekin inbarra daukula, gure lana, no? Eta, esan duen bezala, Josema, xerra hon bat jarria zu, hor dago, zure lana. Zure lana benetako hor dago. Ez da, horri eman behar diot, hau saltzeko dauket, ez. Eman behar diot, benetan, pentsatzen detela, ostia, honi guztakotza, hor dago gure lana, eta nola akizu hau guztu bartzaion, hor dago. Trabajo investigazio. Hor dago, eta hori nik ez da ditu ikasten da, baina Bueno, urtekin. Bueno, eta psikologiko puntu bat badaukezu baita, ez? Azkenen Hoi azkenen urtekin hartzezu. Bai. Zuk atea irikitzen denen zure dendako atea irikitzen dena eta begiratzen diozunen pertsona bati, ez? Begiratzen diozu, daukezu, segundu dezima batzuk, hartzeko pixkat joerea, nundi noa, dijon, ez? Hau da, guztu bartzaio pixkat, nik nire kasu, marka diferente dauzkeu, diseñadore diferente dauzkeu, eta horren patroi diferente dauzkeu, modelu diferente dauzkeu, horren dauzkezu, ondo hasi bartzea, esan nahi dut, sartzen da denda, ez badezu ezautzen, zu joten zea denda, ez da zaizun. Goiti bera, eskaner. Eta, bueno, dezima horietan, segundo horietan, esatzezu, honea eraman bar dut, hemendik hasi bargea. Hoi behar dezu, aguro. Euki behar dezu, ez? Etorri behar da. Ez urte guzti hauetan, denetik gertatuko zitzaizuen zuen komertzio barruetan. Hola, zerbait kontagarria, adibidez bakit, Josema, zure kasuan, zu oso ohituta zaude, medioak jasotzera, telebistatik askotan, irratitatik ere deituko dizute, egunkarietan ere bai, zu oso ohituta egongo zara guzti horretan, baina noizbait? Zerbait hola gertatu zaizu? Bai, anedota badauko gaina telebista batekin. Interesatzen zait, Josema, bota. Telebizion espainolako presentadore bat, Gehiago interesatzen zait. urte batzu dira, eta etorri zan, da, karo, normalen gure txen, beti odolkin gora beran izan gara. Erreginak. Orduan etorri zan, nahi zuen grabatu olkitzen, da zean, da, prestatu ginen, da, bai ez. Etorri zan, da, karo, ikusizunen pertza dan odolez beteta eta berdura nastuta eta zer, hazen azka. Eta ze esperozun ba? Nik ez dakit ikusi, baina, nola gero egosita goten da, beste era baten, eta, karo, esan zion hori, eta, alde honein godeu, eta, beste bere lankide batzukin da grabau gendun, da behatzan kasion obradoren, eta, eta bokauzunen, mintzuenen jaean grabaketa, esan zuen, guain azkenen ateako deu hemen ni obradoren zea bat, korto bat ingo deu, eta zean, eta juntzien da, nire maztei esan zion, loinaz, moitzu zazu mesede zenbutidora, eta gure embutidor automatiko dieta, dauke palankatxo bat, ikutzen badezu hasten dana ateatzen barruko osagai, eta azizan moitzen, ikutu zion palankai, eta Granadosoi geuzan odolez goitxi bera guzti. Terapia de txoke. Aldatzea gumarri zantzon zati, osea, geuzan txuri geu, beltza geuzan. Nire telebizion espainola, gozia. Bai. Telebizion espainola. Lasai, Xabin. Launek ez zituen. Hombre, pixkate, jartzen ez bere lekun eta... Tipo oso jatorra zan, baino geuzan, hoi pasa izan duzako bai. Berrio buelta uzan. Ez zan buelta, baina guan diokon guan di idazten geha eta relaziona. Bai, bueno, orduan, nahi kondo. Nahi kondo. Eta ordutik jaten ditu olkiak, ze igual... Jan zitun. Eraman zitun, pentsat. Eta jan egin zitun. Zatik gero aman etxea joan ginen, dan bazkari bat zela ingen duen, da, intzon hemengo inguruko reportaje bat intzon. Orduan... Ez que zema gustatzen zaigun kazari hoi eta medio hoi, ez? Gastronomiakin lotutako gauza guzti horiek erakustea, ez dakitein beste erroparekin sartzen ote diren, maite? Ez gure kasun ez da... Ez daukate inbeste interesik, ez da? Ez dauke interesik, ez. Ikerren kasuan, bai, uste dut errezetak eta guzti eskatzen dizkiotela. Guri, madre mia. Gurea da, ez da psikologia da, demora guztin gaina, nire kasuan aprobetxa egiten dute guen jo gehiago. Josema galdetzen ni baino gehiagi ez, arai esaldu baino kozineroa... Ez, Josema? Eskarra, Josema. Baina gezurrek esaten abak ezin. Oire egia da. Eta, gure kasu, nire kasu mentze partikularki pasada bada. Deozein gauzatako beti, eta hau nola hengo eta guztien, badakie zein dani bilbidea, badakie klase pilu bat ematen ditugu, eta anedotak dauzkeu klasetan, ematen jutelako sukaldaritzako klasek, eta tokatzen da, gabonetan ari ez aurten fua asko saldu diau, eta fua guk egiten dugu, eta iesoko moat ez da, iesoko nigado, eta gibela, eta atan gibela, eta jode, baina horreza da, ez dauke ez zer, eta hori gibela hartu, eta gatza bota, pimenta bota, eta
Ja, baina zaie ikusten zon, emakume ikusten zian zaie, eitxeko zea hori, eta zanen, bueno, ekarri, eske gu bauzki gibelak, ekarri eta ingo deuta. Baina gure atan adie, eta jode, hobeto, eta nik esaten zi, guzti izango gau, gibelan atak zeuzkik. Ja, ez da oso komuna. Ez da, ez dauzkela, ez da. Ekarri zian gibela, meka, Oi, ama. Dios mío. Zertan. Zorri zian plater batekin, eta platera papel albalekin tapauta, eta zian platel txapala, eta zeuzkian gibelak, baina zeuzkian 6 gibel, atan gibelak, baina ez joan foa iteko, ez joan gibel korrun, osea, zian atak korriente bat, ez joan gibelak, ez joan foa iteko. Ondo gizendutako gibelak, ez da? Orduan ekarri zizkian, 6 oi asko, gibel bezala, olako gibelak. Eta honekin zein dut, horrekin arroza, botazu arroza kazola, arroza, porque, claro, ez da posible horrekin da. Eta holako pilo bat, petixu batzuk egin baten, oso nahi izan zen, petixu batzuk egin, laben sartu, klase baten, petixu egin da, ez da itenok ezotzen duten petixu, baina, bueno, masa bat egin da, sartzen da laben, eta puztu egin da, eta puztutakon zeiken da hueko, gehitzen da hueko. Pasteltxo bat hueko, eta gero egin da rellenatu. Eta karo, han edadeko jende bat zeon, eta bat zeon emakume bat, esente edadekoa, eta harrek alduzon sobrare parte bat. Zala, gero nik nola beroa zeon, besta batzuk eman itxun, ja rellenauta. Eta rellenautakok, ja emanien jendei probatzeko. Eta esan zon jo, eharrak. Eta gero behakin junta honitzen di piastea, eta zemuz, inaldezu prebea, eta bai, baina gaizkia atazate. Zeba eta labetik atea, eta hueko zeren. Eta zein zoin duen mirakin da, bota. zer okurritu betetzea hor du. Bota, eta nola bota bezu, ondo atatzen da. Eta hori karo, bueno, azkenen sukaldea mundu bada, eta, bueno, jendea badago itxortuta dauna, baina ez batzuk zain beste, eta hor, anedota horik atatzen dira. Baina, bueno, nahi bintzat asko gustantzate, jendea tortzen da da esaten dina, hau nola hain, azkenen nahi asko gustantzate, zeti, ez diuzu ematen bakarrik jana edo plater bateo, baizik ematen dizu beste gauza bat, esan lehenu esan duen hori lujo altxortxo bat, norbaitek ematen dizun errezeta hori, eta zenbat jendek esaten diten, oain diken de revuelto azuk esan bezala, oain diken de zestezea, eta hori azkenen badakizu, hori bizi guztiako dela, osea, ikasi zon hori bizi guztiako eramaten do, eta gaina konpartitu jendo, beak bere lagunekin, orduan, niretzako, behar esan dut, afortunado, nik uste hemen garen guztik, gehala, azken egin dulako nahi deuna, eta gaia baita, sentitzen galako, parte, beste batzun bizitzako parte hori, bueno, hor garela, bakoitze bere momentu. Eta beste nik uste gainea, maitasun aldetio hartzen gaituela, baita, azken dela erlazio bat, kalentzoak, gogoratzen ez, nire semea txiki ezanen, zukin kaletik ez da ujute, esaten zon, beti kaso iten diozu, hor bai, eta gertatu zitzaigun, Madeira joan ginen, lehenengo egunek, hoteletik ateratzen gea, eta faltzea guatz. Madeira ezagutzen badezue, aldapatxue, bagoaz aldapan, eta esaten die, hombre! Maite, truk! Nere semea, ez da posible. Ez, Madeira, osea, azkenen ezaunezea, eta kaletik zoaz, eta gozada bat da. Batzutan igual presaka bali mazare, ezin dut kale hortatik jun, presaka jumanez. Baina, inoiz ez dezula hori falta. Osa nahi, kaso ite eta maitasun, hori da privilegiatu txekia. Gertutasun hori, esan duzunen, gu, ni hasi nintzen, gaur nintzen 18 urtekin, da, igual, 19ekin, kuadriako jun ginen Saloua. Eta hor, kanpin batea jun ginen, Monroitxo, zangare, ez da egite existitzen, kriston nazan, juten gautza laun, hemen inok ez du ezautu behar, ia erdilunpe eta, bueno ez, atxaldetan dendea montatzen den, duezki ez jo, ondaztea juten geha, eta maitek esan duna. Hola, no! Behitzet hola, eta gure bi klienta, oi bat, dios. Zeitu duzu hemen da, jaraban hemen daukau jarrita, eta zean da, gero ongo geha zean. Juten geha denda, aldatzen geha, ateatzen geha, frenteko karabanak, bizi, zeanak. Inbitau zuen, afaltzea, txampaina atea zuen, osea, etxeko bezala, osea, tratau zuen, etxeko bezala. Baina joan hau pentsatzen ez den du lain hor ikusi behar, eta ondon, dinduzken, osea... Morale jada, ibili bargela beti zintzo, ez dela, ojo, bestela maite truk bidan undabie. Maite truk olata hola harrapatu dugu, argazki atera bakarren batek, eta ikusiko ez. Bueno, orduan ez zeon, problemaik ez zeon. Maite, zure kasuan, klaro, esaten duzu bezero batzuei aholkua ematen diezu, baina suposatzen dut asko etorriko direla beste norbaitentzako zerbait erostera. Bai, oparitako asko. Claro, hor ere... Bai, opari asko izaten da. Behin gertatu zitzaigun,
etorri zen gizon bat, bere emaztentzako. Eta bere emazte, bueno, gu daukeu ambientadore bat. Dendan. Bai. Usai konkretu bat, ez? Eta, bueno, bere emaztea aurdun zen. Erosi zon oparie, eta salto, nun izkutatzen denik, guain, ze oinde falta diela egun, o tal. Kotxe... Hori meloi bada, non gorde, nik arazo asko daukat etxean gordetzeko oparia, Nere bezero gizonezko, normalen, eukitzen dut. Kotxen! Kotxeko maletero. Claro, maletero. Izkutatzen du gehienak. Hortik hasi behiratzen. Oain emazteak hasiko dira, maletero guztiak miatzen. Eta juntzaletxea, maletero nutzita bere zea, eta bere emazte. Truken egon zea. Ke ba, beste ez, nik truken ke ba. Truken egon zea. Opari eman behar izan zion, eta usain jekin hartu zon, bai. Pentsa ja, ez? Ez harreman dagoen dendarekin. Bai. Eta, bueno, badare gizonezko finek eta badare beste batzu pixkatola... Han finetan emakumezko, hau etzan lehenengo aldie. Ez, nonbait bazekin. Usain badan ez dautzeko. Beste kausu bat gertatu zitzaigun, hau beste senar mota batena. Haize beldurra. Pare soltok ziren, rebajatan geren, eta zeren jarrita, zapatak eta hori, preziokin eta taiak. Etorrezan, nire bezero baten senarra. Eta esan zen, jarriazu zapataiek nire mazten zen. Eta nik esan nion, 37 eta zure mazten 40 dauke. Osea, hori ezin da. Bueno, eramaia, txauketan jarriazu, eta txamarra bat eramatzen. Pasatu ziren egunek, 2 aste edo, eta etorretzan emaztea. Lenta. Zemu txaketa. Zer txaketa. Zemu txaketa, senarrak eban zizuna, baina. Jazu datu guztiekin. Ego, eparkau, konfunditu engoen ditzen. Ez ziren konfunditu, bestentzako izango zen. Esan. Hori bai. Osa, senar guzti dare, maleteroan eskutatzen duenak, eta horrek seguro zula maleteroan. Hoitzan, maizetan launentzako. Bai. Bueno, nahiko ondo hartu zuen behintzat. Bueno, behar nik uste eta sumituta zeuken, ez da ningún... Claro, horrelakoetan batzuetan kontu zibili barko zara orduan. Bai. Bero irik aiar. Ja, txitot. Hor ere jatetxetan eta horrelakoak izaten dira, Hortik ikasi Tortzen dena eta ezagutzen duzuna zeinekin etorri dan aurrekoan eta gero ez, eta zer ikasi duzula barkatu? Ez ikasi gendun, ez esaten gustatu zitzaizun opari, inoiz. Hori badazpada. Nunca maiz. Poxematzuk ere holkiekin berdin, Ez, hoi maite izan duna, ez da galdetzen. Azeon Onak zeren, biak ega esaten bezati, onak zeren galtzen batzu, tanto por ciento handin batek, hasten da, ez que pikante gutxi zeuken... Hori ere, cuidao. Bazeon bat oso ona, tipoa, eta gue oso azkarra zean zati, harri gertako zaioan, kontrakoa eta orduan egentzian aurreatu. Eta harrek egentzian, karo, jateko zuzkian bere, ezin zizkian gozoik jan, daulako historik, eta batzeukian nahiko limitazio zuzkian jateko, baina juten zian bakarrik, jatetxean. Orduan bakarrik, ja, suelto. Orduan etortzen zian, postren da, krepa, beti krepa, txokolatekin. Eta bai, erdia jarriko ja, eta ez, krepa, osoa. Krepa jarri, eta orduan krepa. Eta gero bere maztekin etortzen zianen, zen zian, Iker, postren nik beti ezela, piña. Baina aurrera biken zian. A ber, melokoto jonek esan behar diken, zen nahi, krepa beti ezela, ez. Iker, ni beti ezela, piña. Vale, bixi, Natuala, Bixi, Ona, tipo artista. Eskola zuten, Krepa nahi dek. Orduan nolaz gara batako, lizentziatu golako eskola eukita, lizentziatu gata behar. Gauza asko konbalidatuta dituzu ezuek, Bai, desente. Master pare bat. Bai, oida. Aizue, jarriko bagina etorkizunera begira, hemendik 10 urtera, nola imaginatzen duzue izango dela zuen komertzioen eta bezeroen arteko harremana? Galdera ona, ez dakit, Nik espero de jubilotatzen. Nik mendik 10 urte, onena, 10 urtean ni bakin nola izan barran. Nerea honekiko bintzen. Karnizeri gai hau, hauntza hau, eta han ez hau. Baina ongoa bestea, ibola, semea, eta antxe hongo dio. Hai hau, eta, hombre, eta gero kafetxoa tartu, maitera jungo eta, ostra, maitere, ez da, 10 urte, hortxe bilikoa, hortxe. Ez, jubilatuta. Hemendik 10 urte lan egin duen bakarran izan. Bueno, guazen pentsatzera, oraindik lanean jarraitzen duzuela. Vale. Ze uste duzu aldatuko dela denborarekin? Ez dakit.
Ez dakit, baino, eske, nik uste dut gaur egun, nik pentsate, lehenago esaten zen duen. Astelenek 6etan behar deu beste pertsona bat. Bakarra dendan gutxi da. Vale. Aste artetan, 4:00 Osea, entzik ezun eskema bat, Gutxi gora bera, bazenekin. eta orduz ordu eta minutuz minutu. Gutxi gora bera, ze jende etorriko zen noiz. Bai, gaur egun ez daukezu ideik. Porque astelen bat igual da oso flojoa, eta beste astelen baten zare movimentukin, ez? Orduan, ze izango dan den da, gaur egun nik uste dut ez daula esaten. Nundik nola jungo dan. Bai, nik uste dut adiez, Maitek igual hildo batetio hartzen dio, nik horri heltzen diot beste hildo batetio, nik bai ikusten dutena da 10 urtetan, behintzet, nahi donak izan, o nahi donak euki negozio bat edo denda bat edo igual zaio erropa nao, karnizerio, bai inberko dola eta benetan guk nik uste dut guia itzen deun lanketa hori dela espezializazion lanketa zerbait ezberdin ematea eta zerbait aportatzea, porque hori espalima da ematen antzue da gaur egun daun aukerakin, bai erosteko, bai internetez, bai ez bai superfizia honditan, bai Donostia junda eta ez da izen makro, orduan, denetio dao, baino, beti faltako da zerbait, eta falta da nori da guk eman barra daukeuna. Eta janaren kasun, nik esatet, igande bat, jatetxe bat nola egongo da mendik 10 urtea, beteta. Hori ezin da internetez eskatu, ulertzen duzu. Baino nik uste dut hori, komertziokok bai egin barra daukeuna, desberdintasun hori eman barra daukeu, eta desberdintasuna ematen da, lehenago esan duguna, gure bezeroan pentsatuz, bezero hori ulertu dezaten bueltatuz, eta zikliko hori, harreman hori mantentzea. Hori ez donak ulertzen, hemendik 10 urtea, ez dukiko, ez karnizeri ez den da, hori hola da. Orduan, jungo gea, entre comillas, nik ez dut uste haunditzen jungo gea ni, baizik eta pixka bat txikixeo, baino espezializatu hortik ikusten dut, nik pixka bat hortik jun daikela, hortik ikusten dut. Bai, gurearen ikuste ikerrik esan duena, gu beti saiagoa baita, nahi bere garaien veterinario, albaitari bateko esan zin, Veterinario batek. Albaitarie. Bai, hartze konsejo eman dut ez izan, kuriosidad. Zuek hartu produktu bat eta saia hortan. Gero beste daukezuena, alde zuen ondo natratau, baina bat hartu eta horrekin, eta guk ingen apostu holkikin, eta eta seitzen dut, eta nik uste ondo ateazitzakula, eta hor daukeu guk, guk ja referente bat daukeu, gure zuko lano esaten badezu, holkik ilote izue. Osea, olano izena, leku askotan, ja, behasen odolki eta esaten du olano. Ez du odolki esaten behasen, olano. Osea, hoi denbora bat, urte batzuk die, eta kosta hoiten da, baina esan izut... Osa, posible da, orduan. Kosta hoitea, baina posible da. Posible da, Ni ja 43 urte da mazki karnizerin, hasi que hiri guan digeatzen zait. Baina hoi hola da. Gure seme guain denda bat iriki bardo behaseinen, eta beha pentsatzen zon jartzea olano, eta estudio bat intzen zatzen, olano ez jarri. Olano behaseinen referentea da odolkie. Punto. Zure etxen izena da hoi. Zu beste izen bajarri, eta ala. Denda, kiropratiko da. Claro, gauza asko nastea izango litzateke, Olkia kiropraktikoakin. Eta esan zion, bain badau jendea badikatzen dana gauzaki. Dena neurtzen da. Eta esan zion, olano ez jarri. Zati, olano referentzia da zure ete, odolkie. Osea, behaseinen referentzia olano da odolkie. Eta logika da. Bai. Eta orduan, arren da nik usteet ikerrik esan duena, hemen diuta eta izan badala, olanok igual, ingo ditu, gehatzen bagea, gaurran arazokin, langileekin, dazeakin, bi laungatzen geha, zeingo dugu odolkie, punto. Eta gure referentea izango da odolkie. Baina, esan nahi zute, behar dola zerbait, ja lehenko karnizerik esan nahi zut, ezizte haragi pusketa basaltzen zuen, hoia bukatzea dihot. Osea, hoia jendea hola dauna jubilatzen dena izten dut, eta ja ez da irikitzen. Baina, guandi balin badukezu, zehoze berezie, nik ez dakit. Zu Tolosa, ez du horri gurukoa zehala. Ni lehorretakoa. Lehorretakoa, baina esan dut horren dain, bale. Horren dain bizi, bai. Zuk ez zuten dezu ez zeiza Tolosakoa eta zetortzen zatu burua. Txurritok eta... Bai. Zuzenean jote zaigu izen bakoitzarekin burua batera edo bezera. Bueno, hori da lana ondo inda daula. Hori gira, bai. Baina, zentrau harko deula,
ez tezulen behar, holki mila gauza eta mila inai, Bai. Ez que imposiblea da gainea. Zaile da. Hori da zuek egiten dezuena, bezero bat hartu, eta berari egokitu gauzak eta hortxe zoazte. Bai. Ez dakik guze pasako dan etorkizunean, 10 urte barru igual berriz hemen elkartuko gara, ze podcastak igual jarraituko du, edo ez, nik uste dut pixka lehenago nahiko nukela berrizuekin elkartu, Hombre, baina iruditzen bazaizu egoain behasengo kaletara joan baina gaitezke orain, zerbait hartzera edo. urekin ez. Urarekin ez. Urekin. Topa bat egingo dugu, eta Urekin. joango gara beste zerbait Topa hartzera. urarekin, Sorte txarra da, Aupa, Hala bale. bazue. Venga. Bueno, uste nun ez dutela txalo, ingo.